Etxe batean lapurrak ziren sartu, nahi zituzten bazterrak aztertu, goi-goitik eta behera, gero ere ez zuten ezeratera. Oiar zahar bat bai, ze izakaria, baina lapurrentzat ona da gaia. Hartu ezagun diote, lumati ederra, gandor gorri, aiatxu, buru arroa, haragiz lodi, mamitsu mardoa, guretzat izango da gaur eperra. Nolako afaria, gozatzeko sabel gozeberia. Bazera maten oiarra hiltzera, heltze batean egosten ipintzera. Eman zion oiarrak negarrari, bihotza biguntzeko lapurrari. Zertarako nauzueni, o gizonak, ez baditut aragi xamur eta onak. Ordea guztiak alferrik, lapurrek ez dutelako errukirik, oiarra jardun eta jardun behar bera. Zertarako naramazuen hiltzera, ertu baninduzue oiasko nintzenean, xamurra izango nintzen Espainean. Hilda dila oianda bigun eta gozoa, oiar zaharra, ze janari zozoa. Nakusate zaharturik, gogor, gauza etz eta zaildurik. Ez naiz bizi ni inoren kaltean, gizonak esnatzen ditut gauean, bizi naizela banaiz zerbaitetarako. Hiltzen banauzue ez ezertarako, nire soinua da txita ditua, eta iratzartzeko loak hartua. Egitarakoen bizarra, gandor handiarekin aiz gangarra, ik eman duk hiltzeko erabakia, ire lepoa izateko ebakia. Ditu ala dio gizonak iratzartzen, eta jaiki daitezen gauez soinutzen. Hori berriz lapurren aurrean, galdua aiz gaur gure batzerrean. Eroa, horretan ziago gure kaltea, iretsatere bai orain hiltzea. Gaiztaginak ez du nahi argirik, ez da ere izatea ezaguna. Okerrerako nahi du iluna, eta ez edukitzea ikuslerik.